Odisea da azkenean mai joko elkarte bat, mai jokuak, rol jokuak eta wargames, zabaltzeko, jendeak ezagutzeko. Azken urteetan mai jokuak ikusten dira asko. Eibarko lagun batzuk, ezagutzen zirenak bere inguruan, idea eduki zuten hau montatzeko, portalean gela batzuk alokatzen eta ostiraletan eta igandetan juten ginen horra jolastera eta azkenean ahoz-aho jendearekin hitz egiten, etorri nahi baduzu eta... Herri berekua zehatela eta, ez ginen ezagutzen mai jokuak interaktibo dira, sozial harremanak lantzeko dira eta azkenengoan irabaztia edo galtzia ez da garrantzitsua. Baizik eta bidea eta jolasa, esperientzia ona izatea eta hori gehien gustatzen zaiguna da. Gu sortu ginen 2012an. Eta 2013-tik 2019 arte, San Juan guztiak egin ditugu Untzagan, ludoteka bat eta txapelketa desberdinak, igual X-Wing txapelketa egin ditugu, Kill Team da wargames txiki bat. Nik hasi nintzenean Magiko txapelketa batean. Magik. Baina San Juanesen importanteena zen ludoteka eta Eibarko jendea ezagutzea gu hor hemengoak garela eta hemen nahi badute jolastea gurekin hitz egin eta Ni adibidez pasadan urtean egin nintzen bazkide. Pandemiarekin dana erdi itxita eta Eibartikan atera ezin izan eta hemen dukan ezagun batzu eta nahi badu norberak etortzen da, apuntatzen du ze eramaten du eta gero bueltatzen du, da listo. Hori bazkide artean. Bazkideak bakarrik dira, eta ze joko... Kanpokoak nahi badute jolastera etorri, sartzen dira, baina hemen jolastu behar dute gurekin bazkide batekin. Eta horrela hori da beste forma bat bazkide berriak edukitzeko. Ni bihar etorriko naiz mutil batekin, Bilboko Asana eta orain Eibarren bizi da. Eta jolasteko eta pixka bat kaptatzeko. Europaldian hausik kristona, enpresa arloan eta personala selekzionatzeko eta jokuren bat erabiltzen dute gehienak, enpresa handixak eta proiekzio handia dakar. Gero eta onespen ona dago, ze orain dela 20 urte joko hauek ikusten zen pixka bat horrela marginalak eta orain hasi da frikia ikusten gauza bat arruntagoa eta ez dela adibidez Big Bang Teresaia asko lagundu zuen mundu hau ezagutzera. Adibidez, batzuek Big Bang ikusi bainoren ez ekiten Katan edo horrelako mai jokuak ez ditzen, bakarrik ezagutzen zuten betiko Monopoly eta orain bogan ateratzen ari dena da euroak arau batzuekin nola jokatu behar den eta sistema honek esaten dizu zeuk egiten duzula pertsona bat eta pertsona hori egiten duena rola jokatzen. Eta orduan, zuk ez zara zuk jokatzen ari zara beste pertsona bat bezala bazina. Eta orduan, ze aukerak hartuko zenituzke eta nik asko gomendatzen dudana norbait rol joko batera hartzen duenean hartzea bere kontrako edo berarekin ez daukala adibidez, zeu pertsona pal bat bazara, hartu ezazu Barbaro Conan bezalako bat, eta zer egingo zenuke, bi guarda daude eta ez bazaizute uzten sartzea. Hau gustu guztientzat. Bai, eta gero hemen jolasten da asko mai jokuetara eta wargamesetara asko, da hori da beste gauza bat. Miniaturekin eta... Zer dira wargames horrek? Wargames dira... Sakea modukoa, baina... Pizka bat, hori da oso resumen. Kominazkorekin, bakoitza daka fakzio bat, eta fakzioaren barruan daka zu fakzio gehiago. Kalkula dezakezu, ze gerta daiteken, gutxo gora bera, baina askotan ez da horrela pasatzen eta hobera edo txarrera daka eskakin tasun hori. Historia historikoak, igual bigarren mundu gerran, erdi aroko gatazkak eta gero ere asko daude, futuzko, fikzioa, bai... eta fantasia. Pertsona ezagutzeko era da,
ze naiz eta bik ejertzito edo fakzio bera jokatu, segurazki ez dute pintura berea erabiliko, edo naiz eta fakzioak bera egin bakoitzak bere ñabardura eta bere pertsonalitatea emango dio. Bai, Wargames da erosi, kolekzionatu, montau, margotu eta jolastu. Jendea asko mugitzen da. Eta gu adibidez joten gara Talavera da Reina, egiten da hor... Bai. Europako txapelketarik handiena. Bai, Talavera da Reina. Parte hartzen duzu, ez? Bai, dakagu ekipo bat hemengoa Odiseatik. Bai, normalen egiten da... Hiru egun. Bai, hartzen da zubi bat, horrelako jaia edukitzeko eta jindatorzeko. Joko honi esker jende asko ezagutzen duzu Bilbon, Espainia guztian, Europa guztian. Txapelketak ez daka publikorik igual fizikoki, baina streamak indituzte. Eta kristonak, Eta ari gara preparatzen urrierako ekitaldi bat Pixka berezia. Ari gara lantzen, baina ludoteka seguro, txapelketa batzuk, eta gero dena jartzen dugu sare sozialetan jendeak ikusteko, eta horrela da beste forma bat jendea ikusteko, eta ni nahi dut jolastu. Kontaktau, Facebook, gudakau Facebook, Twitter, Instagram, eta web horrian dago ludoteka dakaguna, eta egiten ditugun eventoak be da oso horre jarritxo.